beste azido mota bat ikusiko dugu, peroxoazidoak. Peroxoazidoak. Azidoak dira, baina peroxo. Horrek esan nahi du, oxo taldea peroxo taldeagatik aldatu dugula. Orduan, aurreko urteetan ikasi dituen oxoazido horietan, oxo talde bat gitxienez kenduko dugu eta peroxo bat sartuko dugu. Izendatzeko modua, tradizionalean jatorrizko azidoari peroxo aurrizkia jarriko diogu, eta sistematikoan, normalean ez dugu erabiliko, peroxo oxoren atzetik, bakoitzetik zenbat dauden esan da. Hemengo adibidean hidrogeno, dioxo, peroxo, nitrato, zait bat ere gustatzen. Orokorrean erabiliko dugun izendatzeko modua izango da, azido peroxonitrikoa. Nola ateratzen dugu azido peroxonitrikoa? Hartzen dugu azido nitrikoa, hortaz, jakin behar dugu oxoazidoak ondo ateratzen, oxo talde bat kentzen diogu, gelditzen zaigu horrela, eta peroxo talde bat batzen diogu, gelditzen zaigu horrela. Gero, gatzak egiteko ikusiko dugu, gelditzen zaigula hemendik hidrogeno hori, eta hemen katioi hori nitratoak edo peroxonitratoak barkatu egiteko. NO3 denean nitratoak dira, NO4 denean peroxonitratoak. Azido peroxofosforiko. Azido fosforiko hartzen dugu, oxo talde bat kentzen diogu, peroxo talde bat batzen diogu, eta horrela gelditzen zaigu. Gero baita, gatzak egiteko egin beharko dugun banaketa hori hor dozue, peroxofosfatoak egiteko, azido peroxoperkloriko, edozein oxoazido erabili dezakegu peroxoazido bat egiteko. Adibidez, peroxoperkloriko. Hartzen dugu azido perklorikoa, oxo talde bat kentzen diogu, peroxo talde bat batzen diogu, eta gelditzen zaigu azido peroxoperkloriko. Baten bat, egongo da ja, pentsetan, ez duguela guztia egin behar, honi gehi bat, eta honi gehi bat eginda lortzen dugula, bakoitzak nahi dituen lasterbideak hartu ditzake, baina, beti bezala, nire gomendio bada jakitea nondik etortzen diren gauzak. Ulertzen badugu, egin dezakegu ondo. Buruz ikasten baditugu zenbait emaitza edo lasterbideak egunen batean arazoren bat eduki dezakegu. Hortaz, peroxoazidoak. Oxoazidoei, oxo talde bat kendu eta peroxo talde bat sartu. Beti bezala, klasean egingo ditugu ariketak eta dudak baldin badituzue galdetu. Ariketak egin, dudak galdetu. Eta klasean elkarrekin gaudenean, aprobetxatu, ulertzen ez duzuen guztia, elkar galdetzeko edo neuri galdetzeko. Animo!